erakunde bat, UEMA izena duena, hona etorri dena, lehenago, etorri zena. Eta guk ere ekarri duguna gure zeretara, gure diskursoetara. Beraz, suposatzen dut ezagutzen duzuela, ja. Kasu honetan, guk jabeldura eskatua genuen, beraiekin hitz egin ondoren, pentsatzen dugulako dakitenekin hitz egin behar dela, aranon, kontatu nahi dizuet pasadizo txiki bat. Hau da, legegintzaldi honetan bakarrik, oraindik ez bukatu, talde guztion artean aurkeztu ditugu 528 lan saio eskaera. 528. 528 horietatik buruzari naiz, baina uste dut 5 ez direla onartu. Eta zentzu horretan, maila bildu zenean hau pasatzeko onartzeko ala ez, UPNek erran zuen hau ezin zela onartu. Eta ezin zen onartu UEMaren egoitza dagoelako Bizkaian. Claro, harritzeko modukoa. 528 horietatik aunitz dira Nafarroan egoitza ez dutenak. Hau da beto bat. Hau da hizkuntza zuek erabiltzen duzuen hizkuntza politika.